Zure izena? Naima. Eta zenbat urte dituzu, Naima? 7. 7, oso ongi. Zure izena? Imanol. Imanol, oso ongi. Badakit gainera ingeles asko gustatzen zaizula. Bai. Bai. You speak English? Yes. Yes. What color is my shirt? Black. Black. Black is black. Oso ongi. Inoiz egiten aldiozu pelota irakaslei, bronka desbotatzeko? Horrela, oi, maite gauze guapa etorri zaren, zetan, oi, salkandora polilla. Ez. Bai. Igual egura batean bai, ez da? Bai. Zer egingo zenuke, diru asko izango bazenun, Imanol? Konpartitu nire amarekin. Oso ongi, oso ongi. Zuk uste duzu, Naima, munduko neska perfektuna zarela? Bai. Ez zuten diz. Ez, zerbait izango duzu horrela etzarena perfektoa, ez da? Bai. Claro. Nola izan behar du irakasle on batek? Ez oiuk egin eta jatorra egin. Izatea, oso ongi. Eta hemen denak horrela dira, oihukatzen dute? Bai. Bai. Zergatik oihukatzen dute? Zeratik ez dut egiten etxerako lanak. Ai, toma! Egia alda brokolia txokolatea baino gehiago gustatzen zaizula. Bai. Ez, txokolatea gehiago ez da. Bai. Brokolia baino normala da. Oso ongi, oso ongi. Eta musika gustatzen zaizu? Bai. Ze motako musika gustatzen zaizu? Edo talderen bat, edo... Bai, euskaraz dago isilik dago bat. Kaiak barrenean, ontzi txori bat. Ze gustatzen zaizu kantari hori oso polilla da? Bai. Ze honan ikustu nuen esango zenula reggaeton, o yo rock, yo pipi. Anaiakin aserratzen zara? Bai. Zergatik, Naima? Zergatik batzuetan, ni hartzen ditut bere gauzak, eta bera baserratzen da, Claro. eta nire hartzen da. Ez du nahi berak bere gauzak hartzea, claro, normal. Zer egingo zenuke herriko alkatea izango bazina? Imanol, Olastiko alkatea. Diskoteka bat eta futbol zela. Toma. Diskoteka bat eta futbol zelai alkate izango bazina. Nere botua zuretzat da, Imanol, oso ongi. Carnaval, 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 I love you. Imanol, Imanol, Imanol.